Elos Hermodus Lagoon. Entzuten didazu bai ala ez. Dena preparatzen ari naiz. Pixkanaka ikusiko gara. Denbora bihar dut. Dena perfectoa. I spent all fucking day on this and I can't believe how long it takes. Baina lasai. Zer moduz. Gabon, Eider, zer moduz. Entzuten didazu? Bai ala ez. Oso ondo. Dena preparatzen ari naiz. Let's get some light up in here. Argazki azkar. Pixka bat argazkia behar dut. Let's do this bad boy too. Obeto. Pixka bat obeto. Wow! Pixka bat obeto. Entzun zenuen atzo heriotzaren aurpegia? Ez. Baina gaur bai badazu. Niri nola esaten da Wheel of non dago. Wheel of Names. Nahi badazu. Guazen. Kaixo Scott. Non dago. Account. Open. Sign in with Kaixo Scott. Hori da. Obeto. Zer entzun nahi duzu? Heriotzaren aurpegia, heriotzaren taldea eta abestia izena. Mesedez. Hori da. Bai, azkenien bai, entzuten dugu. Entzuten genuen. Eta oso polita izan da. Erotziaren aurpegia entzuten dugu. Baina berriro nire zerrendan puedo ponerlo de berriro. A ver, ¿qué tal esto? Ondo ala ez. Partekatu nire live, pixkanaka hobetzen ari gara. I can put it right now. Jarriko dut orain. Oh my god. Heriotzaren aurpegia. Hemen dago. Check it out. Here we go. Yeah. This is a good one. Energía asco. Yes, sir. Osondo. Polita da.
zen nahi duzu. Alright, getting ready. Let's do this. Azten ari gara lagunak. Azten ari gara. Pixkanaka, pixkanaka. This takes me a little bit. I will get this over time. Pixkanaka, pixkana hobetzen ari naiz. Pixkanaka, pixkanaka hobetzen ari naiz lagunak. Baina denbore asko ez daukat. Oraintxe, baina etorkizunean espero dena hobetzen dut. Hori da. Gutxi gora bera. Gutxi gora bera, ez da? Hori da. Jarraitu nazazuen mesedez nire euskara ikasten laguntzeko. Get this right. We're gonna have some fun tonight. Baina orain hasten ari gara. Okay. There's that. That's looking pretty good. Hori da, Julen zer moduz. Okay. Da orain. Pixkanaka, pixkanaka. Euskal Herria zer moduz. Euskal Herria? Benetan? Zuzenean? Zure doinua jarri mesedez. Nire bestia? Zer da doinua? Nire doinua, nire abestia? Zer nahi duzu Julen, ez dut ulertu, barkatu, barkatu. Abestia zer nahi dut, zure doinua izenekoa da. Taldea izena dut, taldea eta abestiaren izena behar dut. Lor taldearen abestua da. Ior? Ior eta... Ior abestia da? Lor. Taldea, lor eta albestia zer da? I need bene taldearen zure doinora. Hori da. Lor, zure doinua. Hori da. Bazen. Zondo? Entzuten. Preparatzen ari naiz gure joko. Gustuko dut nik ere, ondo? Oso ondo. Bera preparatzen ari naiz gure jokoentzat. See how this one looks. Dena prestatzen ari naiz, bai. Hobeto izan da olakoa. Dena preparatzen ari naiz. Barkatu, Denbora asko ez daukat. Gaur ez noen. Ez noen. ¿Cómo se dice eso? No tuve mucho tiempo hoy para preparar todo.
Okay, that looks pretty good. Ez dut denbora askorik izan gaur dena prestatzeko. Mia esker Eider, beti bezala. Ez dut denbora askorik izan gaur dena prestatzeko, horregatik orain. Julen, Donostian naiz, eta zu nungoa zara zu. Nungoa zara zu lagun. Nortasuna kaleko urdangak esain nahi dut jaioterria. What are we looking at? We're looking at my game right now. Don't look at that yet. Jaioterria. Mexiko berria jaio nintzen. Estatu batuetan. Estatu batuarra naiz. Eta zu nungoa zara zu, Julen? Nortasuna? Goazen. Nortasuna. Kaleko. Urdangak. Nice. Can get jiggy with this. That's what's up. Bye. Su nungoa zara zu, Julen. That's what's up. Dene preparatzen ari naiz. Jokoa. Jarraitu nazazue mesedez nire lagunak. Mesedez ez. Moderatzaile bat daukat. Bazaia laguna. This quiz will go by really fast. Sorry, dude. You're gonna get muted. Ser modo serenda prive. Ser modus. Ahí está. Buro hotzta bihotza bero deskontrol temazola. Abar? Zeina taldearen da. Abesti hau, abesti hori.
Descontrol. Check. Yeah. Descontrol. Burua Ots. Burua Ots. I got you. Nortasuna. Yeah, goazen. Jarraitzen ari gara. Deskontrolekin. Hau da, hau zuretzat, Joseba. Eskerrik asko gomendatzeagatik. Euskoti Irratian. Euskoti Irratian gaude. Jarraitu nazazue mesedez. Nice. Asko gustatzen zait. Goazen. Goazen, prest zaudete. Ok, hasten ari gara. Ordu 10:30 jokasteko dugu. Zein da zure Euskal Herriko herririk gustukoena oraintxe? Edo Lekeitio. Asko gustatzen zait. Asko gustatzen zait. Getari asko gustatzen zait. Eta zer gehiago. Asko gustatzen zait. Norbait, goazen, hori da. Prest zaude. Joseba, goazen. Eder, goazen. Jokatuko dugu 10:30 hasteko gara. Pixka bat gehiago agian. Agian behar bada. Ikusiko dugu. Baina zu nongoa zara zu Norbait. Nongoa zara zu Norbait. Xabi, goazen. Hori da. Oh my gosh. Agian 11:30 gutxi, no. 4 gutxi. Hasiko gara. Gabon, Pelo. Goazen, Pelo. Jokatuko dugu. Kahoot Telecharge. Goazen, badakizu Kahoot, Pelo? Beasain, oso herri polita da Beasain. Bai. Ez dut ezagutzen, baina foto bat
ikusi dut. Gora eta ez, hombre. Kambiatu zure izena mesedez, barkatu. Mesedez, aldatu zure izena gora. Mesedez, hau da maitasunaren klasea, aldatu mesedez. Barkatu. TikToken zat. Ezin aldut, barkatu. Ezin dut. Izenak bezea. Foto argazki. Bai. No, baina. Aldatu zure izena gora, mesedez. Barkatu, ha? Can't let you do that. Mila esker. Bai. Argazki, bai, zer esan dit, foto? Argazki ikusi dut. Bezainaren argazki ikusi dut. Eta nire ustez oso herri polita da. Diego, guazen. Nik lagunak ditutan hori da. Bai? Non dago zuzenean behazainena, mila esker pelo. Behazainena argazki bat ikusi dut eta nire ustez oso herri polita da. Eta guazen lagunak download Kahoots, let's see. Download Kahoots. We will start the game. Bai, Kahoots deskargatu, laster hasiko gara jolasean. Zumarraga ezagutzen duzu, bai. Orden gaioa tonto xamar dut gaur, lasai, eider. Kahoots deskargatu, mesedez. Laster hasiko gara jolasean. Guazen presa aldete? Hamareta erdian hasiko gara jolasean. Hori da, atletik, guazen, baiu, demokrazia, Gabon. Bastan ezagutzu behar duzu. Abai, non dago bastan, pelo? Streetwise, guazen. Euskal Herriko geografia jokatuko dugu gauean. Nafarroan dago. Zu Nafarroakoa zara, ezta? Zagutzen duzu Basauri? Ez, Martin. Nafarroan ere dago? Non dago zuzenean Basauri. Bueno, presa aldete? 3 minutu falta ditut. Bilbon. Bale. Zu Basaurikoa zara? Ongoa zara zu lagun? Come on. Bizkaian Bilbo ondoan dago. Portugaletean ondoan dago. Barakaldo Bilbo ondoko herrian. Bai, Barakaldo ezagutzen. Bueno, Getxo ezagutzen dut, baina Barakaldo ez eta Portugaletean ez. Streetwise hemen dago, Diego hemen dago. Atletik dago, Xabi dago, norbait dago. Zer gehiago. Nor gehiago joku nahi du. Barakaldo Bilbo, bai. Bueno, hasten ari gara, 2 minutu falta ditut. Bronze jirafe, sortzi. Mundaka ere oso polita da, bai.
mundaka ezagutzen dut norbait. Joan den astean, joan den urtean, mundakara joan nintzen, eta oso herri polita da nire ustez. Ongoko azara, estatu batuarra naiz inigo. Ego mendebaldean naiz, ego mendebaldekoa naiz. Itxoin pixkat mesedez. Zer itxoin Iker? Iker, Gabon! Kaixo. Zer moduz? Lasai. Non esaten da te espero. Itxoin. Egontza eguazen eneritz. Yes! Eneritz hemen dago. Orain sartuko naiz. Guazen. Osondo. Bai, 10:00 hasiko dugu gauero. Gure jokoak. Nire ustez hor da onena. Eta 11:00 musika egingo dugu. Nire zuzenean. Urain nator, lasai User. User, oso polita zure argazkia. Ze herrikoa zara estatu batuetan. Martin, Mexiko berrikoa hasi nintzen, baina Utah hasi nintzen, jaio nintzen. Mexiko berrian jaio nintzen, baina Utah hasi nintzen. Baina lehen, nola esaten da, for the last 15 years. Azken 15 urtetan Texasen bizi nintzen. Baina duela urtebete eta erdi Euskal Herrira etorri nintzen euskara ikastera. Eta orain, Donostia bizi naiz. Eskerrik asko ni jarraitzeagatik, Martin! Mila esker lagun! Oso ondo! Eskerrik asko! Jarraitu nazazue mesedez eta parteketu nire zuzenean zure lagunarekin. Oraintxe, jokoa laster hasiko dugu. Bueno! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 jokoak. Jokoak? No. I gotta get my notebook. Mundago nire. Mundago. Barkatu. Nire iztegiak. Hau da nire euskaltegia. Iazki izena du nire euskaltegiak. Jokalari. Mila esker. Izaskun! Mila esker ni jarraitzeagatik. Ongi etorri nire zuzeneara. Begira. Txekolana. Jarri gut galderak ikusteko bat pare. Guazen, Nafarra hemen dago. Iztegia berria apuntzeko nire liburu daukat. Gaur, euskaltegian ikasi ditut iztegi asko. Adibidez. Aldatzen ari da, está cambiando. Ezin zaitu ezerk prestatu. Nothing can prepare you. Ezin zaitu ezerk prestatu. 7 baina gehiago. More than 7. 2 ordu geroaga iara luzea. Zer gehiago. Ian bi aldiz, ian bitan. Bueno. Guazen. Jokalari. Apuntuko dut. Jokalari. Zenbat jokalari daude. Orain. Players. Prest zaudete jokolariak.
bat, bi, iru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, bi, hamaika, goazen lagunak, joan behar dut. Bueno, izaskun barkatu, baina ondo loin eta ikusiko gara. Piti ingor, ok? Iker, non zaude? Hemen dago? Presaude lagun? Laster arte izaskun. Izaskun, mi esker etortzeagatik. Benetan, agur. Bai, barruan, guazen. Okay, guys, here we go. Let's do this. Are you ready, Markel? Guazen. Oso ondo. Presaudete, azten ari gara. Lehenengo galdera, Euskal Herriko geografian zat. Buruz, Euskal Herriko hiriburua. Zein da Euskal Herriko hiriburua? Denbora asko dauzkazue. Barkatu. Oh! Can you see that? Crap. Sorry guys. You got time. There we go. Barkatu, huh? Obeto Alaes. It changed on me. Vale, barkatu, huh? Nola sartzen al naiz. Pelo. Hemen zenbakia. Eider, esplikatu alduzu peioentzat eta itxaro pixka bat zuentzat. Galdera bat, sol bat. Ok. Hiru jokalari esan dute Bilbo. Bat izan du Donostia. 6 izan dute Gasteiz. Eta jokalari bat esan du Iruñea izan du Gasteiz. Eider, lagundu mesedez, Kahuten sartu eta joaren pina. Aplikazioa Kahoot izena du. Pixka bat itxaron. Itxasten ari naiz zuretzat, Peiro. Gaur zazpi galdera daukagu. Let's change the song or two. Good stuff. Descontrol, oso ona. Asko gustatzen zait. It's a Descontrol night. Pina enda. Zein da. Hemen. Bederatzi. Hemen dago. Txikia da barkatu, baina hemen dago. Begira. Pin. Bederatzi. Bat. Iru, bat. Bost. Mi esker Eider. Eider pinatu du zenbakia, Kahoot zenbakia. Kahootzaren zenbakia. Eta bihar prestuko izango zara. Peio. Skot, horrela esaten da, jokalari batek Iruñea aukertu du. Mia eskeren naitz. Apuntatzen dut. Jokalari batek, yes, hobeto. Iruñea aukeratu du. Bai. Aukeratu. O asmatu du, ez da? Kaixo triskiz, jolazten ari gara. Denak prez zarete? Hurrengorako prez zaudete? Hurrengorako prez zaudete? Hurrengorako prez?
Bai? Goazen. Next. Okay, so who's in the lead? Adur, oso ondo. Azkarragua zara. Adur, goazen, urrengoa. Zein itxasok egin du muga Euskal Herriarekin? Zein itxasok egiten du muga Euskal Herriarekin? Mediterraneoa, Kantauriko itxasoa, sorry, it's Adriatikoa, Zeltza itxasoa. I think this is gonna be easy. Okay. Jokalari batek Mediterraneoa aukeratu du. Baina guys, ikasten ari naiz Kahutz ere bai, okay? Barkatu, esmatu ez duelako zuzen egin Gasteizen erantzuna, Gasteiz bozkatu duenak bai zuzen bozkatu du. Correctly, the answer was Gasteiz. Yeah, Gasteiz izan da. Gasteiz izan da. Goazen. Norbait, oso ondo. Goazen, zenbat garrena galdera zoazte? 17 gaur, hau da bigarrena. Eta orain, horrengoa 3 izango da. Goazen. I have a feeling that I put in bold all the right answers, so if I did. No, hemen. Zenbat probintzik osatzen dute Euskal Autonomia Erkidegoa? Zer pentsatzen duzue? Eta zuzendu nire akatsak, mesedez. Jarraitu nazazue, nire euskara ikasten laguntzeko. Ok, jokalari batek lau aukeratu du, baina besteak 3 esan du eta bai, 3 egia da. Oso ondo. Nor lehengoa da. Norbait, oso ondo Norbait. Oso ondo jokatzen ari zara. Oso ondo. Bai, estatu batuarra naiz. Nire izena kaixo Scott da. Scott Zuniga nire abizena da. Eta euskara ikasten ari naiz. Akats asko egiten ditut, baina ez da ezer. Ikasten ari naiz zurekin. Jarraitu nezazuen nire euskara laguntzen jarraitzeko. Horrengoa, goazen. Horrengokura prest? Hoi da, esmatu bakarrik ondo baildin badua esaten da. Oso ondo. Goazen. Horrengoa. Bai, bihotz asko iman, mesedez. Zein da Euskal Herriko mendirik garaiena? Aizkorri, Gorbea, Txindoki, Anboto. Zer nahiago duzu? Zer uste duzue? Zer usten duzue? Apa urko, arpa zu! Markel, onda, mi esker. Mi esker eksplikatzeagatik, Markel. Zergatik, guess right, esan du? Ez dut ikusi, azaltzeagatik. Mie esker azaltzeagatik. Nice, mie esker Eider. Azaltzeagatik, azaldu. Yeah. Azaltzeagatik. Mie esker azaltzeagatik. Thanks for explaining. Markel. Iker eta Eider nire moderatzaileak dira. Ok, begira! Gorbea egia izan da. Eta nor lehengoa da. Hori da. Norbat segi lehenengoa segi... No, what was the vocab? I learned this last night. You guys don't want to look it up. Wasn't! Guys,
jokatzen ari gara, euskeraz hitz egiten dugu, posten ari gara, zergatik ez, bizitza laburra da. Hementxe gaude elkarrekin, euskeraz bizi nahi dugu. Zuk esan duzu aukeratu du eta zuzen egin du sinonimoak direla, eta ez da horrela. It's different. You said he chose and he did it right, that they are synonyms and that is not the case. It's different. Okay. Ez dakit barkatu. Mi esker ni zuzendeagatik. Jaie, nasezko moderetzaie, Jaie, nazakezu moderetzaie. Aha. Bueno, nahi baduzu? Eneriz? Zuzen is right and aukeratu is choose. Okay, posik gaude. Hori da, posik gaude. There you go. Jarraitu mesedez. User, esai. Denbora asko daukagu. Lasai me user, malen. Pixkanaka. Denbora asko daukagu, ez da? Baina, bai. Hurrengoa. Zein mendiri deitzen zaio zari Euskal Matterhorn. Urkiola mendi, Txindoki, Gaineko Gorta edo Larrun. Galdera ona da. Umeek badituzuzkot? Einaitz? Agian? Okay. Txindoki egia da. ChatGPT-aren arabera, Barkatu, Nik ere bai ikasten ari naiz Euskal Herrikon buruz. Nongoa zara, Alfredo, mi esker etortzeagatik. Enaitz, mi esker galdetzeagatik. Euskaraz hitz egiten du. Estopa, begira! Lehenengo jokalari berria daukagu. Estopa, zu lehenengoa zara orain. Norbait, bigarrena oraintxe. Goazen, estopa askarragoa izan da. Baina, ia, nora esaten da neck and neck. We learn Iker esan dita atzo baina ez dut gogoratzen. Estatu batuarra naiz. Eskerrik asko, aspaldiko, estopa, ikusi duzu duela bi egun, ezta? Euskaraz hitz egiten dute? Bai, euskolan. Nire semea euskaraz hitz egiten du euskolan. Pixkanaka. Oraintxe pixka bat zaila da zuet beretzat, baina. Zein provintzian dagoan botan mendia? Bizkaien, hori da. Good job, guys. Hiru jokalari Bizkaia esan dute. Aukeratu dute. Hiru jokalari Bizkaia aukeratu dute, ez da? Horrela? Bai ala ez. Jokalarik. Bai? Eta etxean ingelesez egiten duzue? Ingelesez eta frantsesez. Etxean hitz egiten dugu. Hiru jokalarik, hiru jokalarik, mi esker. Okay, I'm gonna write that down. Hiru jokalarik Bizkaia aukeratu ditu. Aukeratu dute. Barkatu. Mi esker. Iker. Scott, azkar mesedez, Juan behar daukat laizter. Barkatu, denbora daukagu. Norbait hori da lehenengoa zara. Rengoa. Goazen. Zein mendi dago lotuta Mari Jainkosarekin. Aizkorri, Anboto, Gorbea edo Jaizkibel. Eder esan du.
Nerearen laguna izango da orduan lehen aioatu diot gaur tonto dagola. Baina jokalari horiek ezagutzen badaitzu orduan jokalariek. Bai. Anboto ordengailuak txorro ditugu, barkatu. Oso ondo, anboto da. Anboto egia da. Oso ondo, eta orain nor lehenengoa da. Orain norbait segi lehenengoa, oso ondo zuzenean. Oso ondo. User, non zaude? Prest zaudete? Horren goroko prest? Guazen. Zein mendik osatzen du Aiako Harria Parke Naturala? Pene de Aia, Txindoki, Kalamoa edo Ernio. Guazen. Hombre, Chili. Chili. Hori da erraza izan da, ezta? Eta nola esaten da highlighted ere bai, barkatu. Ok. Eneritz oso ondo, bigarrena zara Eneritz oraintxe. Oso ondo jokatzen ari gara. Norbait zu lehenengoa zara, berriro. Zuri zimer, lau hizkuntza egitzen ditu, bai Eneritz. Frantsesez, gaztelanez, inglesez eta orain euskeraz ikasten ari da. Hurrengoa, zein ibaik zeharkatzen du Bilbo? Oria, Nerbioi, Ebro edo Urumea. Tras, panoa agur. Agur estopa! Mila eskerez etortzeagatik eta ondo loin ikusiko gara, bihar arte. Besarkada handia bat, estopa. Eskerrik asko, ha? Hori da, Nerbioi da, egia da. Gabon estopa. Gabon, Chili. Gabon, mila esker etortzeagatik. Dena ongi. Barkatu, zuzoaz? Kaixo, Paquito Chocolaterro. Hori da norbait, Eneritz ere bai. Kontuz Eneritzekin, ok, norbait? Eta malen, oso ondo, hirugarrena zara. Eta orain stopa joan da horregatik, Iker, denbora daukazu, ha? Eta besteak ere bai. Bazen, urrengoa. Urrengokora prest? Scott, jolasen mobidua elegante ziok baino, ok, sure. Goazen. Bidasoa ibaiak mugu natural egiten du Euskal Herriaren eta zein herrialdaren artean. Yes, guys, I'm gonna change the song. Ziok baina elegante. Zer da hori berriro Chili? Esan taldea eta bestia mesedez, hobeto. Ez dut ulertu zure egun bateo poteo bat antolatu. Bai, zergatik ez? Goazen. Urrengorako prez, hori da, urrengorako. Oso ondo, erraza izan da. Frantzia egurra da. Urrengorako prest. Okay. Oso ondo. Ok. Norbait, oso ondo. Nola esaten da Norbait is still in first place. Sigue en primero. Continúan. Sigue en primero. Norbait sigue en primero. Nola esaten da zuzenen. Horrean eta dezakegu egun batean. Why not, guys? Why not? Lehenengo jarraitzen du, hori da. Lehenengo jarraitzen du. Poteo bat planeatzen aldugu. Solamente si Eider viene. Nire moderatzaia da. Nire
guarda cuerpo da. Berez ez dut norbait izena. Bai. Lehenengo postuan is first place. Lehenengo postuan. That's right. Lehenengo postuan da. Lehenengo postuan dago edo da. Jai, antolatu poteoa. Antolatu. Antolatu, Eider. Antolatu, guazen, plan. Antolatu. Organizar, ¿está? Bai, poteo bat antolatu aldugu, nahi badazue. Guazen. Hamaikagarrena. Zein da Euskal Herriko ibairik luzeena? Ebro, Oria, Deba edo Nerbioi. Baina ez dakit zure izena. Enaitz. Norbait zure izena. Zer dat zure izena norbait? Benetan, zuzenean. Eta jarraitu nazazuen mesedez lagunek, benetan. Jarraitu nazazuen nire euskara ikasten laguntzeko. Partekatu nire live. Partekatu. Enaitz, mesedez, yes. Thank you. Ebro da, bai. Ez. Ebro da, bai. Ebro, no. Oria da. Bueno. Ebro da, ezta? Zer da? Ebro? Ez da Oria, ezta? Barkatu, bueno, inoiz inor asmatu aukeratu du Oria, horregatik dena segi berdin. Horregatik ez da arrazoa. Ez da arrazorarik. Trampa txiki bat, bai. Ez balego bezala, hori da, ez balego bezala. Baina, yeah, I don't think it changes. Hori da, ez balego bezala, goazen. Lasai. Barkatu, batzuetan ChatGPT ez da egia. Norbait, oso ondo, berdin, barkatu. Zein ibaiak itxasoratzen da Donostian. Itxasoratzen da Donostian. Lea, Gobela, Urumea edo Kadagua. Erraza da, goazen laguna. Erraza da. Come on, you guys, that one's easy. Bos, lau, iru, bi, bat. Hori da. Agnez, mi esker partekatzeagatik nire live. Jarraitu nazazu, mesedez, nire euskara ikasten laguntzeko. Hori da, Urumea da. Jokalari batek Lea aukeratu du, baina gezurra da. Urumea egia da. Urumesh. Okay. Eta orain, norbait lehenengo postuan jarraitzen du. Oso ondo norbait. Zein da zure okerra? Zein da zure izena benetan, norbait? Nahi badazu. Gezure ez da hori uste zuelako. Okay, guys. Aiora da? Aiora? Zure izena da? Aiora? Ok, barkatu. Zein ibaek du estuarioa Lekeition. Oso herri polita da Lekeition. Bueno, eskat, Eider zuen zai jarraitzen dut. Zer, txikiri barkatu. Urumea. Ez dut ulertu. Barkatu. Musu bat txili. Agur. Poteoaren.
Oso ondo! Irti bai da. Ez nekien, oso ondo. Irti bai, arti bai. Oso ondo. Maider, estatu batuarra naiz, zu nongoa zara. Euskara ikasten ari naiz. Ok, lau galdera falta dute. Lau galdera falta dute. Mila esker, Añez. Mila esker ni jarraitzeagatik. Bilbokoa zara oso ondo. Bilbon zuzenean edo Portugaletean, Getxon, falta dira. Bai. Eio, mila esker ni jarraitzeagatik. Hombre, lau galdera falta dira. Mila esker Iker. Benetan, zuzendu nire akatsak asko egiten ditut, baina egunero pixka bat hobetzen ari naiz, egunero. Asko ez, pixka bat. Lau galdera falta dira. Kaixo Iraidi, ongietorri, ondo hitz egiten duzu, mila esker, benetan. Mila esker. Horri esateagatik. MTX, mila esker ni jarraitzeagatik, jarraitu nazazuen nire euskara ikasten laguntzeko. Hemen gaude TikToken. Euskaraz jokatzen ari gara, hitz egiten dugu, bizitzen dugu, zergatik ez. Akatsak hitz eginez egiten dira eta eginez ikasi, hori da. Zein da Euskal Herriko hiri handiena biztanleria kontuan hartuta? Hori da, Bilbo da, Bilbo egia da. Oso ondo, guys, oso ondo. Euskaraz bizi gara, hori da. I love it. Eider, mila esker, apuntzen ari naiz. Apuntu dut. Akatsak. Ginez. Egiten dira. Eta eginez ikasi! Very nice. Okay. Hiru galdera falta dira. Urrengorako prest? Esan bai, mesedez. Urrengorako prest? Bai ala ez? Hori da, Iker bai esan dute, norbait, aiaro izan da, malen bai izan da, goazen. Norbait, come on Eneritz, goazen, ha? Hiru galdera falta dira. Zein hiri da Guggenheim Museogatik ospetsua? Bilbo, Donostia, Gasteiz, Lekeitio. Only one answer, goazen. Hori da, Bilbo da. Erraza esan da. Hori da. Norbait, lehenengo postuan jarraitzen duzu oso ondo. Goazen. Okay, guys. Bi galdera falta dira. Zein herri da bere balea arrantzako txalupa tradizionalengatik ezaguna? Bermeo, Hondarribia, Getaria edo Zarau.
Sorry, manin. Sua Bermeo Saresta. Sorry. Sucks to be you. Barkatu, huh? Okay, guys. And that eats. Begira, Hokatu aldugu. Bermeo koala, hori da. Bermeo tarra da, hori da. Nor bermeo tarra da, nor. Zueide? No, Ayora. Ayora sur bermeo tarra sarra. Oh, and Eider got there before you. Eider Ascaragua Dog su baño. Yes, okay. Non gustara su beriro Ayora. Barkatu. Okay, guys. Askenear. How do you say that? No le satanda. Askeniarako. Askeniarako. España. Askenerako. Of course. Askenerako. Who said Askenerako? Askenekorako. Guys, you just gave me 3 different answers. 4 different answers, you guys. You guys just gave me 4 different answers. Askenerako. Askeneko. Askenekorako. Askenean. You gave me 4 different answers to one question. How am I supposed to learn this language? Are you guys ready for the last question? Esan naidut. Are you guys ready for the last question? Is what I want to say. Jarraitu nazazua mesedez nire euskara laguntzen jarraitzeko. Eta erantzun egiak eman mesedez. Okay, there's 2 different answers. Azkeneko galdera erantzuteko prest. Azken galderarako prest zaudete. Azkeneko galderarako. Azkeneko zuzenak. Egie verdad, zuzenak correcto. Bueno. Okay, here we go, guys. And Eddie says, aukeretu nahiago duzuna, bye. Okay, guazen. Azkeneko galderarako prest, guazen. Here it is. Zeinek du Arabako hiriburu administratiboaren izendapena? Bilbo, Donostia, Gasteiz, Arrasate. Administratiboaren izendapena. Gasteiz. Jokalari batek Arrasate aukeratu du. Okay, guys. Nola esena zutu nongoazea. Maria Flores mia eskere etortzeagatik. Estatu batuarra naiz eta nire esena Scott Zuniga naiz. Kaixo Scott naiz. Duela urte bete eta erdi Euskal Herrira etorri nintzen Euskara ikastera. Eta orain Donostian bizi naiz. Nire helburua bizitzan da euskaraz bizitzea. Bizitzera? Mi esker ni jarraitzeagatik. Eta Maria Flores. Mia esker. Bueno, oso jatorra zara hori esateagatik, Maria. Egunero pixka bat hobetzen ari naiz, baina ikusiko duzu akats asko egiten dut. Baina, akatsak hitz eginez egiten dira eta eginez ikasi.
Baina, benetan, mi esker etortzeagatik. Ok, nor ganador da. Pero fok lehenengo ariketa. Skor, lehenengo. Ok, here we go. User, hirugarrena zara. Malen. Oh, aiora. Eta, lehenengoa da... Eneri, it's BMW. Hori da, ondo, barkatu norbait, aiora. Ia. Baina dena daukagu bihar. Here we go, guys. Here we go. Correct answers. Good job, guys. Wow, oso ondo jakatzen duzue. Oso polita izan da, ezta? Polita izan da, ezta? Baina bai. Bueno, guys, zer pentsatzen duzue? Ez da gustatzen zaizue? Nire jokoa? Bai ala ez? Zer pentsatzen duzue? Gustatzen zai bai ala ez? Asko, ha? Pasa den egunean zutaz hitz egin genuen klasean. Oian. Bai? Zer klasean oian? Gonbidatu nauzu zure klasera. Benetan? Zergatik ez? Joango naiz, nahi badazu, zure klasera. Elkarrizketa bat egitera nahi badazue. Ezin hobea da. Zu hobea zara. Norbait mi esker esateagatik. Oso entretenigarria da. Hobetzen ari naiz, pixkanaka, benetan. Dena preparatzen ari naiz eta egunero joko bestea egin nahi dut. Pixka bat denbora daukagu behar du, baina zergatik ez, ha? Eta asko laguntzen dit euskararekin. Asko. Norbait eta nik, bai, guk ere bai. Noski, user, zu obea da. Obea zara, malen, noski. Baina ba! Kahoot oso ona horregatik aplikazioarekin errazagoa jokatzera. Baina, guazen. Good job, guys. I love it. Mi esker ni jarraitzeagatik Royan. What's up? Taurain. Guazen. Taurain, guys. Taurain. No dago, no. Hemen dago. Let's do this. Let's get this. Rum. Okay, guys. Abesti eskairak hartzen ari naiz. Zein abesti entzuten nahi duzue. Partekatu nire live. Everybody took up. Denak joan dira noiz nire joka bukatu du. Baina ez da ezer. Ni kaixozkoat hemen nago. Denbora dut. Horregatik. Goazen. Zein abestia entzun nahi duzue. Zein abesti entzun nahi duzue. Horrela zen, ezta?
Hori da, Euskoti irratia hasiko da. Hori da, hasiko da. Eta orain, bihar, Eider, Euskoti irratia argazki jarriko dut hemen. Ongi etorri Euskoti irratian. Berri txarrak iraia goazen. Berri txarrak iraiarekin hasten ari gara. Where'd it go? Ere bat. Let's do this, guys. Imagen bat, ezta? Hemen, imagen bat jarriko dut, eta Euskoti irratian esango dut imagenek. Hemen egiten duena eskaerak jartzen. Right, yes. Hori da. Irrati bat dazkaz. Hori da, hau da nire irratia kanala. Oh, I think I have one. Hold on. Let me see, barkatu. Non dago. Hemen dago. Guazen, begira. Oh yeah. Come on. Get it. Non dago. Ciao. Bye. Aiora, hau da nire irratia. Yes. Let's just use this one. Ondo. Hemen dago. Hemen dago. Here we go. Yeah, música. Bueno, bihar Euskoti irratia izango dute. Izango du, baina orain ez da zer musika izan da. Hori da. Lekurik gabe geratuko zera pantalla, bai. Noski. Irrati bat dauk, bai, hemen egiten lekurik. Malen hemen zaude? Non dago Malen? Norbait, Malen zure laguna da? Bizitza benetan? Bai, nongoa zarete? Nongoa zarete? Klase berdinean gaude. Kaixo Iker, kaixo denoi. Ni segura. Zein klasean? Kaixo denoi. Hi everyone. Kaixo denoi. Why don't I even know that yet? Ongi etorri Euskote irratian. Ta orain jarraitzen ari gara
Zurekin entolzaramientorekin, guazen. Eta zer nahia, zein abesti entzuten nahi duzue? Lehen dakari. Non jaio zinen, Iker? Mexiko berrian jaio nintzen, baina Jutan hasi nintzen. Eta orain Donostian bizi naiz. Bultzatzal Brigade Loko. Okay? Let's start using the wheel, guys. Ondago nire wheel. Brigade Loko. Bultzada. Brigade Loko. Zer gehiago, guazen. Zu guaia. Ni jutara noa uda hontan. Zergatik, Iker? Familia daukazul han? Jutan? Historia asko dauka. Beazain. Bizitutu egun batean. Okay. Zer gehiago lagunak? Historia segurak dauka. Elkartrukean? Oso ondo, elkartrukean exchange da, intercambio elkartrukean. Oso ondo. Zenbat denbora izango zara? Jutan zenbat denbora izango zara? Oso estatu polita da Juta. Ia bete bat, oso ondo. Oso bestiona. Ongi etorri buba, jarraitu nazazu nire euskera ikasten laguntzeko. Mi esker Iker. Egunero eubetzen ari naiz, baina... Lasai, euskera zaila da. Baina aurrelakoa da bizitza, bitches! Horregatik hemen nago, TikToken. Euskera ikastera zuenekin. Zaharrak berri kauta. Hori da. Ez dut ezagutzen. Eider? Kauta. Zer gehiago. Bueno, Malen, esan. Mila esker, Iker, ni jarraitzen gauzi. Oso ondo. Kedado ordun larun batean, zaila da. Ez dut gogor, asmatu dut, baina festa bat daukat, nire semearen iklasean. Jorin, bai. Baina Eider, denbora daukazu Eider? Eider antolatu behar du. Noiz alduzu. Mendi buelta batzkot, bai. Zergatik planeat antolatzen ari gara buelta bat mendian nahi badazue. Oso polita izango da. Nire izango laideke. Nire ustez. Bueno, Donostian edo bai. Pasaian, jaizkibelean, kafe hartzea edo eta gero, bai. Pasatuko dugu. Kafe hartzea, noski kafearekin. Buba, Donostian bizi naiz. Euskera zaila da hitz egitea baina errazago da ulertza. Bueno, pertsonaren arabera. Antolatzeko antolatuko. Ondagoa. Usur, bai. Bueno, kafea badago agian. Bueno, Iker.
Geratu nahi duzu gurekin? Eider, Iker, Malen... Jende pia nahi dut. Nos organizaremos para organizarlo. Hori da. Aiorak baita, noski. Ta iraiak, noski. Agian bai, aste hauetan gaizki azterketak. Esan nauzu noiz alduzu Iker. Eta elkarrekin denak zerbait antolatuko dugu. Kursotan zare, bai. Zei kursotan zare, Iker? Barkatu, ez dut ulertu. Aurixan dantzan. Zaustitan zan. Jarri butzal da hori da. Lagunekin geratzeko komerik izaten ditut, hemen asko bagara. Bagara. Bai. Bueno, lau edo bost, zer usten duzu, Eider? Lau, bost, zer pentsatzen duzu? Aiora zu bai, ezagutzen duzu Mikel Morez? Ez, Iker. Abeslaria da? Ostras, segun noiz dan. Ze ikasten aizea. Ingeniaritza, oso ondo. Ostras. Jutakoa da ere eta Zarautzen bizi da. Nor, Iker? Oh, Michael Morris. Ez dut ezagutzen. Jutakoa da, eta Zarautzen bizi da? Bai, me suena. Bai, norbait esan dit beste Jutakoa Zarautzen bizi da. Bai. Baina segi, Zarautzen? Nola ezagutzen duzu Mikel Morez, Iker? Gero jarri txarropena zutagar. Hori da. Joan behar dauket. Sentitzen dut, Malen. Eskerrik asko etortzeagatik beti bezala. Ondo loin, Malen, musu bat, musu handia bat eta besarkada handia bat. Ondo loin. Ikusiko gara, ezta? Ikusiko, Gabon. Gabon, Malen. Venga. Noski. Venga. Zerbait antolatuko dugu baina ez dakit noiz baina lasai. Gabon. Memus papam, mia oroitzen entzun dugu. Memus papam. Hori da, hau da, Brigade Loko, Euskoti Erratien
Eta orain jarraitzen ari gara zarrak berrierekin. Hau da, kauta. Guazen. Gaztelu gatxera bizita. Iker, joan nintzen, joan den astean, urtean. Baina itxita dago. Eta tristea izan nuen. Baina iristi nahi dut. Ordaindu egin behar da sartzeko. Lasai. Bai, badakit. Ordaindu dut sartzeko. Baina polita da, ikusi dut, baina de lejos. Horregatik reparaziones egiten ziren. Bai, oso polita da. Habemus papam, zer da, tardea da? Baina zea bestia, nahi duzu. Mila esker eider. Zene bestia nahi duzu Mia oroitzapena kanta, hori da. Okay guys, ready to get loud? Guazen. Guazen. Hor duzu lehenengoan erosi zenuen jertzea? Bai. Chill Mafiaren jertzea? Aroia zer jertzea? Chill Mafiaren jertzea? Zer jertzea? Guazen. Bai. Horrain. Very magnífico, guys. I know what I did. Here we go. Let's try this. You hear that? Do you guys hear that? Can you guys hear that? Something you guys way? Fine, back. Horrela ondo? Ez dakit. Zerbait kanbiatu du. Kaixo jarri azaz mesedez. Azaz zein abestia nahi duzue. Gurekin dezakezu. Gurekin nahi baduzu. Nahi baduzu. Jarraitu nazazue mesedez lagunak. Nire euskara ikasten laguntzeko. Here we go, guys. Let's get this. Orain, itxaropena, zutagar, guazen. Hau da euskoti irratian. Ni kaixo Scott naiz. Guazen.
Su macchina sarai Cetama. Petreak, sondo. World nahi badauzu, kaixo jarri asaz mesedez, baina zer makina. Zer ebesti nahi duzu oian. Partekatu nire live, jarraitu nazazue, eta euskaraz hitz egin nirekin. Zuzendu nire akatsak. Ikasi, eder, nore zaten da, enseñame algo. Ikasi nauzu zerbait. Eta zerbait ikasi nauzu. And I want to figure out why this music isn't working. If I transfer it over there, I usually just play it in iguazu. We lost it when we do that. Gatti. Oh, I know why. Emendago. No? Hold on, guys. Barcatu. Charo Mercedes. System Dondago. System. Sound. Speaker. Aha. Florida. Irakatzi zerbait, hori da. Irakatzi zerbait lagunak, mesedez. Da oso besti polita da. Hau itxaropena izan da zutagaren abestia izan da. Eta orain, goazen. Let's spin the wheel, you guys. Iker, Gabon, musu bat, besarkada handia bat lagun. Bihar arte, ondo loin eta Gabon. Hori da, Shiberutz. Listen. This party's about to get started, you guys. Listen. They got a new song I really like. Besti beria dute. Begira. Asko gustatzen zait. Non dago. Jakutzi. Hemen da, beti forman. Okay. Agian egin txakurik ez kutsatuko gure bidian. Pradan banan, heben beti forman, nene botzaide beharrian gilikatzen ai. Aitzina reggae dantza. Pradan banan, heben beti forman, nene botzaide beharrian gilikatzen ai. Aitzina reggae dantza.
Jaute gure gilan, eben plazan Regearen eritmanen akari dantzan Ez jagiuan no bekatzaman Unen partekatzia jente huna bide bam bam bide bam Jaute gure gilan, eben plazan Regearen eritmanen akari dantzan Ez jagiuan no bekatzaman Unen partekatzia jente huna bide bam bam bide bam Bradan banan, eben metzi forman Ene botza ere beharrian gilikatzen ai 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 Aitzina reggae dantzai Bradan banan, eben metzi forman Nene botza ere beharrian gilikatzen ai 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 Aitzina reggae dantzai Zeunden beti ziekin gozatzen Hortaz sekulan aspertzen Guazen Marley Muffin, guazen lagunak. Nagynnen attian Redmaren garri bat atzaman genian Sekulan entzenek seberra xokuan Ragamuffin estaileko izenian Dibi-dibi-dibi-dibi dan dibidi Entzunez azieko de Ragamuffin Dan dibidi-bim, dibidi-bam, dibidi-bam-bim Dantzak gudekin Ragamuffin Sing maule, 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 maule Ragamuffin Maule, maule, Ragamuffin Maule, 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 maule Ragamuffin Maule, maule, maule Hamabagarra gardo edan igintian Untxartxarteko burre xolian Zinkako murriak hasi ziren dantzan Estilo bede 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 hauen zutian Dibi-dibi-dibi-dibi dan dibidi Entzunez azieko de Ragamuffin Dan dibidi-bim, dibidi-bam, dibidi-bam-bim Dantzak gudekin Ragamuffin Sing maule, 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 maule Ragamuffin Maule, maule, Ragamuffin Maule, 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 maule Ragamuffin Maule, maule, maule Kanuto bat eskian, katxia bestian Musika behatzen hain mendian artian Dibidi-bim, dibidi-bam, dibidi-bam-bim Dantzak gudekin Ragamuffin Dibidi-bim, dibidi-bam, dibidi-bam-bim Kantak gudekin Ragamuffin Sing maule, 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 maule Ragamuffin Maule, maule, Ragamuffin Maule, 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 maule Ragamuffin Maule, maule, maule Xibero tokadore hau gure moldian Dege xarraziko gazte horren berrian Ahotik beharrila jentek mintzatzian Giti ezagiziko Euskal Herri osoan Dibidi-bim, dibidi-bam, dibidi-bam-bim Dantzak gudekin Ragamuffin Dibidi-bim, dibidi-bam, dibidi-bam-bim Kantak gudekin Ragamuffin Sing maule, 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 maule Ragamuffin Maule, maule, Ragamuffin Maule, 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 maule Ragamuffin Maule, maule, maule Ragamuffin, ding ding, Ragamuffin, Ragamuffin, ding ding ding, Ragamuffin, Ragamuffin, ding ding, Ragamuffin, Ragamuffin, ding ding ding, Ragamuffin, Ragamuffin, ding ding, Ragamuffin, Ragamuffin, ding ding ding, Ragamuffin, Ragamuffin, ding ding, Ragamuffin, Ragamuffin, ding. Dibi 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 dang dibi dib. Entzunez azieko de Ragamuffin, dang dibi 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 bang dibi bang dim. Dantza gudekin de Ragamuffin, ding. Maule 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 Ragamuffin, maule maule. Maule, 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 Ragamuffin, maule, maule, maule. Hori da, hau da, Xiberutz, hau da, Euskauti erratien, eta orain zer ikusiko dugu.
Kensaspi Noispite. Kensaspi naidasue. Kensaspi naidasue. Benetan Bayalaes. Ez dakit. Nor Kensaspi naidu. Nork Kensaspi naidut. Naidu. Noispite izena du? Zazpi Noispite? Noispite izena du? Abai, guazen. Zergatik ez. Isiltasunak non zauden galdetzen dit noiz nahi zure izena mila aldiz oiukatuz noiz nahi egutegiko horriak aurpegiratu dit zenbat gau pasatu zaudenetik. Aska gaitezan, malko zesan zenidan, noizbait izango dugu gure aukera seguru noizbait geroztik nora ezean barneko ekaitzetan arraunean ibiltzen naiz zure mezu baten zain izarbako gauetan idanatzazu zure itxasertzera noizbait iritsiko naiz argiak jarraituz iritsiko naiz berriz saiatuz noizbait itzuliko naiz aurkituko zaitut begiak itxiz gertu sentituz noizbait bilatu nazatzu argiontziaz gidatu nazatzu itxasertzera iritsiko naiz argiak jarraituz iritsiko naiz berriz saiatuz noizbait itzuliko naiz aurkituko zaitut begiak itxiz gertu sentituz noizbait. Hori da, hau da, Noispite Kensaspiaren bestia. Noizaten da, that was Noisbat por Kensaspi. Noizaten da, como se dice, eso fue Noisbite por Kensaspi.
Norbait badakizu. Urtzen jokoak beleari ipurbeltz. Urtzen jokoak beleari ipurbeltz. Ez dut ulertu. Eider, nola esaten da, eso fue noizbait porken zazpi. Goazen. Iau da, bie oroitzapen, abemus papan, eta sembrando caos. Hori izan da, mia oroitzapen, abemus papa mirena, papa mena. Eta oraintxe kantauri entzuteko dugu, zunerena. This is, hori da, guazen. Eta tentean beste konpainia ona jateko onarekin ez dut gehiago bian arroba dago kantauri itxaso
hori izan da kantauri Zunerena. Hori izan da kantauri Zunerena. Ez da, horrela? Eta orain, entzuteko dugu Garaitezina, Sembrando Caos Sirena. Zuzendu nire akatsak mesedez euskaraz ikasten ari naiz. Guazen. Hori izan da, crap, what was it? What was it called? Hori izan da, kausa galduen zaindari, Sembrando Caos Serena. Orain urtzen, itzak batatoz, guazen, Euskoti irratian. Ez dakit zergaitik, errezago gertatzen da. Norberak izaten dituen akatsak, besteengan ikustea. Xo-xo, xo-xo, xo-xo.
ondo ezagutu arte Xoxoak beleari hipur bat Hipur bat Hori da. Mila esker kontatzeak jaki. Eroso alderdi polita izan da. Hau, zer noa izan du? Oh crap, I better not go there. I'll just lose it. Baina mila esker eider. Ta orain, orain, orain istiluren biharamuna guazen.
itzularen abestia, eta orain Dalioaren ez diat ikasten. Goazen, hau da, eskuatu irrati. Pasatu gara, talatu beharko zirenak, luze dira urte finko lekuan, tazalian hasitako ikasketa luzean, lezizkiz fruiturik eman gaurkoan. Tazen batetan ikusi dut nire burua eroera arrotzetan, sinestezinak diruditen bazterretan. Askotan nire errua izan da, baina bizitzea ez da erraza. Nire okerrak beti du itxura honak. Eta ohitura txarren eskutik ibili naiz tristeki, eta ezagutzen hauenak ongi badaki. Baina nire huizan naiz direla zargia juntasunean, bidea irekiz gau erditzu hotzean. Da bide bazterrean aztutako lagunak, atzean utzitako bizimodu ilunak. Ez ezinaren pareta margotuko dut nire etorkizuna, zoriari egin ez erronka. Ez duen nahi horrela izatea baina, horrela izan zen eta azkenean momentuan nire zainak. Izozu zituen oiukatu nahian eta zin mugitu ez bainak. Itzik gabe ditu naiz berriro beti bezala, ez diat ikasten. Asimilatzen, sufritzen dut orainik zaurirekien minak. Nire odorak berak ez darinko ditu eta aurre egingo diot datorrenari. Aurre egingo diot datorrenari. Momentuan nire zainak, izozu zituen oiukatu nahian eta zin mugitu ez bainak. Itzik gabe ditu naiz berriro beti bezala, ez diat ikasten, ez diat ikasten, ez diat ikasten, ez diat ikasten, Guazen, txikia, haren ezizekin. Txikia, zuen guda izena,
oso hori izan da arenezi eta orain petakekin eta kantu nafarra nik aixozkot naiz, guazen! Gorroto zenituen eta kantu nafarrak, ta orain idazten dizut bat. Iparraldean bezala, herriaren erdian, zutitu nahi baitizut hilarritxo bat. Zaude orain, oskorriren kantutan, itsasgorrietan eki ondoratzen denean, amaren begietan, betirako itzali zinela zioen unean. Eta orain zer esan, iparraizea maitatzen erakutsi zidanari zer esan. Ibar beltzen negu gordin hau epeldu zidanari nola esan. Asko nuen esateko, asko zuri emateko. Harakiletik datorre dio, behar baino lehenago. Enaraman kokatu da berriz gure leioan, tanik zuzatut besotan. Gure derra bera bezala gauerdi bare hortan, atxeden hartu duzu bapatean. Nire kantuen harmonia zen bide lagunari zer esan. Isiltasunaren hizkuntzan ulertzen zidan horri nola esan. Asko nuen esateko, asko zuri emateko. Harakiletik datorre dio, behar baino lehenago. Ta kantauritik harago, zerbait balego, besarkatuko gara berriro, batzen gaiuenean erio. Harakiletik datorre dio. Bai, Mikel, ados nago, oso abesti ikaragarria. Eta orain, sorotan bele. Guazen. Oh, that's freaky. Barkatu. Zer nahi duzu, Eider? Ez dut ulertu, 8 orduko ekaitzi jarri duzu. Zer nahi duzu, Beto? Argiaren. Hemen dago, oso ondo guazen.
argiaren hori da, iria. Bazen. Yeah. Okay. Yeah. I like it. Maikaren martxo hauen niretzako hilabat miragarri. Nik neuk bertan ezagutu bainuen bihotzaren argi betegarri. 5 egun bakarrik izan ziren argiaren iria ikusteko. Nahiko eta soberan izan nituen halako gauzez maite mintzeko. Baina eskuak orain lotuak ditut arimaren naia asetzeko. Ezinezkoa den altxorra nahi dut berandu datzera bueltatzeko. Gogoratzen hasten naizen guztietan dorre izugarri bat ikusten dut. Begien malko ez dago guztia aire ziztu batekin lehortuz. Bidai luze bat dut orain buruan, gehiegi zote da niretzako. Beranduegi bai izan daiteke, ametzar bat orain berpizteko. Baina eskuak orain lotuak ditut, arimaren naia asetzeko. Ezinezkoa den altxorra nahi dut, berandu datzera bueltatzeko. Baina eskuak orain lotuak ditut arimaren naia asetzeko. Ezinezkoa den altxorra nahi dut berandu datzera bueltatzeko.
Mi esker eider oso polita izan da, ta orain chill mafia guazen laguna. Zer esan aldut. Mereziote zu. Etxetik ihes egiteko kalea zeharkatzea, mutiko batek bakarrik egin lezake, baina kaleak egunero ibiltzen dituen gizon hori. Jadanik ez da mutiko bat, ta ez doa etxetik ihes. Badira udan eguzkiak sartzen ari diren plazak, hutsik geratzen direneko arratsalde batzuk, eta landare alferrekoen etorbidetik heldu berri den gizon hori gelditu eginda. Mereziote bakarrik egotea geroan ere, bakarrik egoteko. Mereziote bakarrik egotea geroan ere, bakarrik egoteko. Kalerik kale bakarrik, plazak eta kaleak utxik, gelditzeko esan beharretzaio handereren bati, eta norberarekin bizi dadia eskatu behartzaio. Zeure buruarekin bestela mintzatuko zara. Merezioke bakarrik egotea geroan ere, bakarrik egoteko. Mereziote bakarrik egotea geroan ere, bakarrik egoteko. Horregatik batzutan gaueko mozkortia, berriketan hasi ohi da proiektuak adierazten. Kalerik kale ibilkia zer etxea jadanik, andere horrenean legoketa mereziko luke. Mereziote bakarrik egotea geroan ere, bakarrik egoteko. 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 Zu gabe esperantzarik ez legoke, zu gabe ateak itxiko lirateke, zu gabe ilunetan nengoke, zu gabe ezin iraun daitek, zu gabe ametsik ezin dut bete, zu gabe ezin bizi naiteke. Hori da Otxi Mafiaren izena Merezioti. Konzertera joan nintzen duela, bueno, joan den astean eta oso polita izan zen. Eta orain kaleko urdaniakaren abestien nortasuna. Guazen, hau da! Kaixo Eskot irratia, Euskoti irratian. Ni Kaixo Eskot naiz, estatu batuarra eta euskera ikasten ari naiz musikarekin. Guazen! Nire lehen pausoak Amonaren baserrian Zer
Ze abeste polita izan da keleko urdankaren abestia nortasuna izena du. Oso polita izan da. Eta orain pixka bat zetak, zergatik ezta? Oraintxe zetak, hau da eguzki loreak goazen. Maitasunaren gotorleku zara guretzat, hemen gara Anbotoko dama. Zezen gorriaren babesean zurekoa, betirako aralarko dama. Sutan jantzi zara nire bihotza, eguzki loreak zuri begira dira, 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 Hemen gara Anbotoko dama. Sutan jantzi zara nire bihotza, eguzki loreak zuri begira dira, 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 dira. Maitasunaren gotorleku zara guretzat, hemen gara Anbotoko dama. Zezen gorriaren babesean zurekoa, betirako aralarko dama. Betirako aralarko dama. Voila! Oso fácil! Bederatziak tamar, uda aste datoan, goiz batean, ametxekin borrokan. Oeraino eguzkia, talboan norbait daukat urrumaka, banoak aurkoa egun handiara, talagunak tabernan direla dio maizak, agian berandu noa. Iperluze hostia aldiro azkena, venga bagoaz, errepidean geldikaitzak gara, leio bat bera eta oiu bat kanpora, errepidean gaur berriz abesti berri bat idaztekotan, ahaztuko ez dugun ura, ahaztuko ez dugun. Estan neren txiste bat, gau hartzerako altxazu parean, zenbat putre zeruan.
Txarrenari onena, esan du batek iko volumena, oraindik ez du esan azken hitza, eta atzean utzi dugu jainko paganoa. Beriain, zaindu sakana, bazile bat, barre bat eta kolpe bat bueltan. Bagoaz, errepidean geldikaitzak gara, leio bat bera eta oiu bat kanpora. Errepidean gaur berriz abesti berri bat idaztekotan, ahaztuko ez dugun ura, ahaztuko ez dugun ura. Su berrituta, indartuta, bat egin dugu hemen, bide lagunak infernuan, zeruan baino lehen. Errepidean geldikaitzak gara, leio bat bera eta oiu bat kanpora. Errepidean gaur berriz abesti berri bat idaztekotan, ahaztuko ez dugun ura, ahaztuko ez dugun ura. Errepidean geldikaitzak gara, leio bat bera eta oiu bat kanpora. Errepidean gaur berriz abesti berri bat idaztekotan, ahaztuko ez dugun ura, ahaztuko ez dugun ura. Bueno, guazen entolzamentoarekin. Ez, guazen. Zer besti nahi duzu, entolzamentoaren besti nahi duzu? Ez dakit, ez dago bestea. Zer nahi duzue? Nik aixozkot naiz, estatu batuarra naiz, euskara ikasten ari naiz. Hau da, euskoti irratia. Ongi etorri denak. Zer nahi dazue? Zer nahi duzue? Eguzkiaren, argia da roten, barkatu. Barkatu, lagunak. Oh gosh, that's so embarrassing. That's so embarrassing. Eguzkiaren. Hori da, guazen roten amaru, iru. Nafarroakoak dira. Ondago.
cantar gorra militar. Con el dicen que a tu hijo más le va a encajar y el RH negativo que lo salvará. Gora guta gutarra, gora guta gutarra, gora guta gutarra, gora guta gutarra. Soy de debajo del mapa, casi casi tropical. Soy casi de la ribera y chubis estoy sin cortar. No te vayas de Mendillorri a la puta ripagaña. No te vayas de Mendillorri a la puta de España. A la puta de España. Yo le beso las Españas. A la puta de España, yo le beso las Españas. Tengo un novio panadero y otro que le va a ayudar. El uno calienta el horno y el otro me mete el pan. Y el otro me mete el pan y otro que le va a ayudar. Nietzsche, kaixo Scott naiz, estatu batuarra naiz, da euskara ikasten ari naiz, Euskal Herriko musikarekin. Eta ni txintxo naiz, goazen zergatik ez. Papi, yo le di un besico, me quiere por chincho, pero no soy tan chincho. Ya son las 7 y pico, me liaron tus ojicos. Yo sigo aquí tu aire y tío. Me la suda tu banda, tengo a mis primos, no compres en primos. Me calentaste pero al verte me he quedado chiquito. Somos el pan de pueblo, vosotros el pan Bimbo. Si me metas dormido da igual, al tubico y tapada espada. Llevo 3 días de liado, me queda guarcala, pero sueno lodi como brigada criminal. Tu padre me pidió tabaco, le di una despista, hablarte me da palo. Eres muy guapa pa' mí, pero yo soy tu guapo. Aunque me pilles de brodic, luego estamos en un rato. Dos muchos pa' ti. Muy para ti. Me dijo papi, dame un besito, me quiere por chincho. Cosé azuela, era gigantero sin neón como 7 pinchos. Esta curquería que dictan y tú se dan pincho. Me engaña campo a maya, Betty cinto. Ella es una chulita y un chulito, prima me pide porritos. Tercera gara es fufarra, tabaco es badugo, pues le echamos cara. Se saben mejor mis taras que mi mamá, dramarene, reguiña delirada. ¿Cuántas veces me ha visto tirarme la quillada? Siempre haciendo chamas, siempre haciendo chamas, siempre haciendo chamas, siempre haciendo chamas. Ando chincho, porque me convido. 3 rayas y un pincho, 3 rayas y un pincho. Ando chincho. No le da quicho, no me quise mucho conmigo que me añadie. Hori da Chill Mafia, ni kaixo Scott naiz, Scott Zuniga da nire abizena. Estatu batuarra naiz eta euskara ikasen naiz euskal musikarekin. Guazen, erdoen zuntzat idaztea ikusteko gara oraintxe. Guazen.
Mirarian dena den ikusten dudanean Zu zara nire iesbide Kantonen hitz eta melodiak Zuetzat iratiak Hori da. Skotzuniga izena dut. Estatu batuarra naiz. Mexiko berrian jaio nintzen. Jutan hasi nintzen. Duela urte bete eta erdi. Euskal Herrira etorri nintzen. Euskara ikastera. Ta orain gauero Euskati irratia egiten ari naiz zuenekin. Euskara ikasten ari naiz euskal musikarekin. Eskerrik asko etortzeagatik gaur, eta bihar ikusiko gara bihar. Hau da gure azkene abestia glaukomaren whisky versus Fanta. Guazen, hau da eskote irratia. Mi esker etortzeagatik. ¡Amigo! Exacto, amigo, más vale que te dije que no se había acabado, pero no me creíste y ahora te encuentro mosconeando con mi chica a mis espaldas. No estoy mosconeando con tu chica, ¿quieres decírselo? Pues, ¿qué coño estáis haciendo? Llegas tarde, Tommy. Vamos a montarnos en su cochazo y alargarnos y a dejarte tirado. ¿Qué coño estás hablando? ¿Cómo te llamabas, por cierto? Oh, se acabó, amigo. Voy a pegarte una paliza. Te voy a coger y a partir en 1.000.000 de pedazos. Y a esos pedazos los partiré en 1.000.000 más. No sabes con quién estás tratando, amigo. Estoy loco, estoy psicoloco. Ya lo sé, porque eres TNT y cuando estallas alguien sale herido. Exacto. Nire raparen estandak, arrapa zaitzala etzanda, tripi bat janda, batera zandaka Aspirina bat ezartzeki falta, zure bandak dara bat zaplantak dire trampa Gure bandak beti kanta galanta, gu gara whisky, zu berriz Fanta Apartatan ere Maria, ez tarrian, beti herri menegarria Zure belarrian azkenen saria, Juantxoren flow gozagarria Erritmoaren osagarria, osagaiak harimata Maria Musikaldarria, reggaeton herriak, Miraria Glauko matarrak ikustean, jotak ez zuzenean Zuzure tokian tagu gurean Non izango da bautxabiko sukaldean Kaldetu alde zuzure etxean, zegertatzean Glauko matarrak ikustean, jotak ez zuzenean Zuzure tokian tagu gurean Non izango da bautxabiko sukaldean hau da gure flowa Glauko matar showa entzun gure kanta Whisky versus Fanta edo erderaz errazperaz gerra zale denak proba bezan ere zerran ere espata Erismo bizkorren gatara eta pirata eta milak errimata milak afirma abordatzen ditun fragata Suabe badan eta gogora torni naizen bata Ekaitza basa mortuan isiltasunean zarata Zazen bat oferta eta zema demanda eta zema rapero txarren propaganda Egunero da gure txanda, hau da raparen estranda Zegertatzean, glauko matarrak ikustean Botak ez zuzenean, zuzure tokian tagu gurean Nun izango da botxabiko sukaldean hau da gure flowa Glauko matar showa entzun gure kanta Whisky
polita izan da, mila esker gomendatzeagatik. Zein da zure izena? Ang? Mila esker. Mutia. Bueno, mila esker etortzeagatik, Eder. Mila esker zure lagundu beti bezala. Nik aixozkot naiz, estatu batuarra naiz. Euskara ikasten ari naiz, Donostian. Eta euskara bizi nahi dut. Mila esker etortzeagatik, ondo lo egin. Eta bihar arte, mila esker Eder, musu eta besarkada handia bat. Ondo izan ta sorte mila esker. Bueno, denoi, ikusiko gara bihar arte eta ondo lo egin. Venga, eskerrik zuri. Agur, Gabon eta agur, Gabon Eder. Agur. Bihar arte, venga, besarkada berroa, venga, zuere bai. Gabon.